Bai, pena hartu dut, bai. Ez pasa izana erdi finaletara, egiarran behin txapelketan izaki, beti zerbait gehiago nahi da, eta sailkatzea lortu nuen, eta pitxat urrunago iritsi banintz, pozik hartuko nuken, baina ez da izan, ez da ala izan, eta tira, orain besteak entzutera, eta gustoz entzunen ditut besteak ere. Bai, biziki laguna gira, bertso eskolan elkarrekin prestatu dugu txapelketa hau, berak Nafarroan kantatzen du, eta nik Xilaban, baina biak sailkatu ginen, eta lankide ere bada, orduan bai, biziki harreman estua dugu, eta poz bat izan zen guretzat, biontzat, txapelketa hau elkarrekin prestatu alizatea. Orduan bai, aintzinetik, justu bera pasada, eta nien nahiz pasa ezten lehena edo, baina segi izugarrizko poza hartu nuen beretzat, hasieratik egia erran, egin zuen saio ederra Baigorrin, eta poztu nintzen, eta tira, oraingoan atzetik gelditzea tokatu zait, eta onartzen dut, eta poz handiz hartzen dut nire Aimar, kasu honetan Aimar lagunaren sailkapena, ez? Ez da bizik hain gogorra izan, egiarran zaian ez bain nintzen pozik gelditu egin duenarekin. Eta azkenean pena handiena hor dut, ez puntu terdi edo hori baino nire pena da behin aukera izan den Euskal Herrikoan egongo eta egun aski aldrebesa edo grisa tokatu izana. Nire bertso bidean, niretzat ez da egun bakarreko kontua bertsolaritza, ez bakoitzaren ibilbidea, eta nire bidean banekien zerbait biziki importantea zela hori, lasai iristea saio egunera. Eta lortu nuen, nola landu dudan, ez dakit, nire ustez hori bakoitzak bere modua aurkitu behar du, hori ala izan dadin edo ala iristeko saiora, nire kasuan, adibidez lanean atsedenaldia hartua nuen, pixka bat eguneroko zurrun bilota presatik urrundu eta lasai hartu egunak, kirola egin, burua iratu, eta azkenean hortan ibili naiz, gehiegi saturatu gabe ere bertso eskolekin, gehiegi egin gabe, txapelketa presente izaki, baina bere neurrian, egunerokoa jan gabe edo, ez? Justu tokatu zait, orain eszedentzian naizela otsaila arte, orduan badenago aurrekin edo txapelketa ez dut aurrekin bizi. Baina aintzineko guziak ala bizi izan ditut, aurrekin aintzinean, eta egia da, batetik horiek bizi dute bazu txapelketara zoazelako, eta beraz identifikatzen dute berehala, ez, horien bertsolaritza irakaslea, eta txapelketa, eta pixka bat nola oihartzun gehiago duen aurrek ere ikusten dute hori, ez. Baina gero egunerokoan ez dakit zenbat eragiten duen, bai presente dagoela garai batean, baina erranen nuke garai hori luzatzean datzala gure lana, ez, pixka bat ez izatea noiztenkako oihartzun handi bat bakarrik bertsolaritza horientzat, eta bai, bizi duten arren eta txapelketaren berri bat duten arren, nik uste dute inguruko guziak auspotzen duela, bai txapelketa momentukoa eta ingurukoa. Bai, sentitzen dut egiarran adibidez zaian, aski urrun zen, ez, kantabriarekin mugan Bizkaian urrun tarraten duen, agian ea, ez, txapelketa da, baina plaza bada ere, eta aintzinean denari kantatzen diozu, eta nahiz eta sentimendu aski gaziarekin jaitsi nintzen, sentitu nuen publikoaren babes hori, eta bai txalotan, eta ondorengo hitzetan, eta egiarran ez dakit egunerokoan naiz ala sentitzen, baina momentu puntual horietan babes hori sentitzen dut, eta egiarran indar handi bada segitzeko, eta poz handi bada norberaren bidean ingurukoek ere zerbait sinesten dutela, edo bederen egiten duzun hori maite dutela sentitzea gauza ederra da. Eee...
Ba, hemendik aintzina, ba, segi, plazetan kantatzen segi, baditut plaza zenbait urtean zehar, eta biziki pozik nago horrekin. Ez dut uste orain, ba, txapelketan saio bakarrean, kale edo kanpoan gelditzeagatik hori aldatuko denik. Orduan, enik plazer gehien plazan hartzen dut, eguneroko edo asteroko, asteburutako saio horietan, eta horrek aintzina segituko du, eta nik pozik hartuko ditut. Heldu diren saio guziak. Gero, ba, proiektuak beti badut proiektu bat edo beste buruan, eta kasuntan ba, rap talde txiki bat badugu, eta horrekin ba, hirugarren diska prestatzen gabiltza, eta orain ba, zera, txar bat ez del, beti onerako da, ez? Ba, kasuntan denbora gehiago horri dedikatzeko, eta gogo handia ere bai ba, taldearekin zerbait egiteko, eta hemendik aintzina hori da. Erdina zerua askotan ez baita urdina.